Esan bezala urte bete-bete da, bere heriotza gertatu zela, eta omenaldi xume hau ba, egin nahi diogu hemen bere auzokidea izan ginenok edo garenok. Eta asteko lehenengo Beñat Gaztelumendia hemen daukagu eta bertso pare bat botako ditu. Arraizaltzaile irri fartxu bat, mantal zuri bat jantzia, gertutasuna behar du saltzeak, politikak distantzia, baina zu bizi zinenez bata, besteari erantzia, lezio on bat eman zenigun, eta badu garrantzia, irrifar baten sartzen direla, lana eta militantzia. Euskal Herria izanagatik, anitxaso gazigeza, inoiz presorik ez izatea, hori zenuen ametsa, mariskadetan argitu asmoz, gure egoera beltza, bukaera arte egin zenuen, zure ideien defentsa, amorerik ez ematearen, eskerrik asko Andresa. Bueno, pertsoetan uste dut esan beharrekoa esan da dagoela, baina bueno, nik horri hau irakurriko dizuet. Ba, hemen auzoan prestatu deguna eta Andresaren urte aurrena ospatzeko. Gaur hemen bildu gara, urte bete pasa ondoren, Andresaren heriotzaren lehen urte aurrena ospatzeko asmoz. Hain zuzen ere, hemen biltzen gara, Bretxan. Andresaren heriotzak, irudi bat, bizitza bizi eta ulertzeko modu bat, erlazio eta harreman estuak, eta herri honen ogibide nagusienetako bat, heriotzak desagertzera eman duenean. Izan ere, badakizue, Andresaren heriotzarekin batera, kofradia itxi dutela. Hemen ondoan, jarri dugun argazki erakusketa, maitatu horrek, Andresa eta berarekin batera, bere lankide eta ogibide bera gogorarazi nahi genituzke. Beraiek plaza honi ematen zioten eta itzuliko ez den bizitasuna gogoratzen ditugu. Emakume preziatu honek hil aurreko azken momentura arte bizitza ulertzeko modu eta ogibidea bere duintasunez mantendu zuen. Zoritxarrez, pixkanaka, herri honen ohitura eta tradizioak galtze bidean doaz. Baina gu guztion esku dago, etorkizunean, gure nortasuna oinarri duten ohiturak mantendu eta izdala izatea. Hain zuzen, basurako arrantzaz hitz egiten ari gara. Donostiako kasuan, gure Andresa, kate horren pieza garrantzitsua genuen, eta gaur egun, egoera kaskarretik pasatzen ari den ogibidea dugu. Garrantzitsua dugu beraz,
guztion konpromisu eta laguntzaz, basurako arrantza mantendu eta indartzea. Hau da, oraingo egoera tik irten eta irtenbide duin bat ematea, eta badirudi hortan ari direla, bai instituzioak eta bai hemengo arrantza munduarekin lotuta daudenak. Bestalde, aipatu gabe ezin utzi, Andresak bere zainetan barru-barruan zeraman euskal preso politikoen aldeko burruka grina. Tokian tokiko taunean uneko pankarta zeramalarik ikusten dugu, mariskarako boletoak saltzen ikusten dugu, irudi hauek bizirik jarraituko dute gure baitan demora luzean. Baina Andresa, zoritxarrez presoen egoera ez da aldatu azken urte honetan, baina zin egiten dugu, zuk urte luzeetan izan zenuen indar berarekin segituko dugula aske ikusi arte preso guztiak. Besterik. Maita ditut maite gure batera, bambro bat izkutatzen dizkidanea. Maite ditut maite gure batera, bambro bat izkutatzen dizkidanea. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzen. Orduan nazten bainaiz, izkutukoa, nire baitan pizten diren bazter mirezkaria ikusten. Gaztetan bikan harritik kanpora, gazte pandikan erritik kanpora. Estrangeri aldean pasadeo denbora, estrangeri aldean pasadeo denbora. Herri alde guztietan tokio nagoa dira, herrialde guztietan tokio nagoa dira, baina bihotzak bihotzoaz, herrira zoaz, herrira zoaz, herrira. Zer izkutatzen duen ez zidanean ikusten uzten, orduan azten bainaiz izkutukoaz, nere baitan pizten diren bazter mirezkarriak ikusten. Plaka txiki bat jartzeko, bere oroimenez eta berak errepresentatzen duenaren oroimenez, alegia bera bezala hemen arraina azaltzen egon ziren emakume haien omenez, eta haiek ordezkatuta Andresarekin, eta sinadura bildu ziren eta udalak esan du baietz, jarriko duela. Beraz, pare bat hilabete barru, jarriko dute oroigarri bat hemen, gogoratzeko esan dudana. Eta bestalde, eta azkenik, pentsatu dugu, Andresari gustatuko litzaiokela, eta bere omenez, hemen, topa egingo dugu. Eta topa egiteko gustatuko litzaigu Jesue guzti barkatu, baso bat hartzea garagardoarekin, eta deno basoa eskuan dugula egingo dugu Andresaren aldeko topa, bai? Beraz hartu orain sagardo basoa eta deno batera egingo dugu topa. Adiskide bat porotan bihotz dena, poesin duten bere barnean iraunen oindaz ez ikasia,
hemen pintxoa daude zuegartzeko, eta hemen dauden ez gain, bi tabernatan ere badaude, Kintopinon eta Ordizian, bai? Hemen bi taberna horietan ere, Andresaren omenez, pintxoak hartzeko moduan gaude denok. Bale, hon egin. Andresa gordain duta ditula. Bale.